egin ziren Santiago egun inguruen, ustailan, 76 gogoratzen, 10 urte lehenago, hau da, 1986 Durangon egindako Euskal Jaizien urte hurrena. Hori goratzen, hori izan eskusa, kontan auki behar dugu, egun 6 hilabete lehenago Franco izala, ez da bezien ez da posible, gara hartako girue kontatzien, jentiek zinezte ban edo zer gauza gertatu lekela, edo zer gauza posible zela egitea, eta gazte talde batek, honek ez da niz barretzeak eta horrek eraukiko bin garai hartan, 20 urte eskaz, 20 urte. Bai, nian ez dine adineko gutxo baten, elkarraz ez dut egin, senti hortan, 20 urteko jentieri garai 35-36 edo zer gauza haiteko ikustean posibilitatea. Hiru honetan zer, urkiolan, Euskal kulturaren arlo desberdinetako ekitaldiak egon ziren. Bai, mendi bertsolaritza, bai kantogintza, jaialdia, bai herrikirolak, 10.000 motatako ekintzak antolatu ziren hiru honetan zehar. Eta jentek ez dagoen ezagutzen normalki, da garai hartako horrek, ekitaldi horrek emoniko benefizioak gileak Euskaltzaindiari muntzoz. Euskaltzaindiak ez zeukan orduen diru laguntzon dirik, ez zeuen niro Real Akademia munduen rekonozio dute edo Madriko Goibernun alderitxik eta bar, eta orduan batutako dirue Euskaltzaindiaren zat izen zen. Aldeatik bizitasun bat emon, jentieri biharri zen aukiban ilusio bat emon, edo jai bat emon, eta lehez alde batetik Euskaltzaindiari ere bizitasun bat emon diru horrekin. Ikurrine ilegala zan, orduen jente guztiak goratzen dugu zenbat ikurrine eta zelan agertu ziren eta bar, goratzen du, Kapitan Hidalgok zelako desfili eban urrengo gunien azken egun domeka zan, bina domeka hoizientan gintzenak alde egin duen urkiolatik, edo gatu ginenak eberdira arte ikusi genduen, zenbat guarrozo irua zen, eta ganera en plan martial, gorzoiek militarra hausak. Senti hortan, ez zelako desfili eban urkilan zier, dos kaballo zien bera zuteri dauela, orduen aproet, barretxeko, gaur egune barretxeko guztia dira, baina orduen barreri barik akojonote dita kampainan barruen, a ber, Batzuk latza pasatu zituzten, egon zan hau ere bai. Bai, baina jantzuz oso txarto eta nire emazio urteaz, egin izan da, más cagado que otra cosa. Oye, no, nosotros, tú como yo, acojonado. Iaz, nire guazteraz. Ekarban, autobus txiki bat. Beren dos caballosa, beren dos caballos bat ere erabiltze ban. Bera da, Hidalgo, Dian deskapotable bat ere erabiltze ban. 5 Land Rover Roundy eta 7 Land Rover txiki. Eta piba zen danak filan, autobuse gelditzen dan lekuenan bizkarran aurrien, ez da kamion bestatezen, danak filan piba zen, eta, tia, zikustazun nina esatezun, joder, que ha venido la burrete. Esan, eta gero, handik urten, Elizan joion, buelti imun, bajatu talde bien. Aurretik beren jantziza, berako pilotun leku zutunik, como si fuera General Rommel, eta atzetik,
Land Rover guztiak. Zortzian Roverrak edo. Egin zugu. Horrek izan genuen, ez da ebin en serio, autobus hartu tetxera. Aquí no estamos pa... Zer gau hortan, hori da jentien gizen gogoratzen duena, gau hortan egon zen festival bat, Bizkarran atzeko landan, Urko eta, bueno, honako gizenak gaur egun ez da bezitzen kantantiek, eta benetan ertsundi. Eta gau hortan, izan ikurriñak bestie, eso zen egon tiruek por los pelos de un calvo, por si no decía gente en contra, baina, gaba gogorrez izan, aldeatik eta garai hartako ejaskuek eta neko antolatute, eta beste erdien los señores guardias civiles, eta erdien gente guztiak festivala entzuteko. Eta urtean dugu Benito Lertxundik, a cantar una canción de amor. Jo, Benito, bonito, vete a cantar a tu novia, hori zen zuen, giuzai soina, Benito kentzun joan aurkiolan. Hori da, meter un bardo a contarte un poema en la mitad de una batalla campal. Senti hortan, hainot ezala egon tirurik, ze goien ipibin ikurrin handi bat, festivala zikeran, eta jenti txalotzin hasi zan, txalo joten, eta bat zarataka ez da ikusten, ze lurren egon zan. Orduan, nio barrido ipini laurek, ondo ipini ikurrine, eta beti gorantza garzoiak egin haineketan, garzoi bik, hori arrapetan. Eta orduan jente batu, txakurra datoz, eta bestek enzinak entereu, ez da ikusten. Eta egon ginen, ilurretako beste irutan egon ginen, azkeneko filan. Egon joko duzen, handik ondo ikusten zabata. Eta goran jodu zaneako, eta ikurriak ipintia gonzin bik. Barzuek aurrendeko elekusi orduko, jakanin zego zen barzuek. Orduen batak, urkulet alderdian zauden pina dire botan burue, saltoan eta beste hainiketan hasi zen jente artera bajatzen. Eta jente hasi zen zutun ipandetan. Eskapando dina eta betan. Eldu zen hileneko barzuile, lepuen, nuazken filan egon ginen, lepuen ipizten botien. Kakadela izola, altzoan metreetik kargo ban, zerbalde ipintia apuntan hasi zen, kiretzera. Eta beren atzin etosan beste barzuek esan zuen, quieto, que ya lo conozco. Quietuko ban, dino bakarrik, sekulo bera astuko, zelan entzune ban, trak, metreetik montatzen, eta barruen bali zeuela eta etzabarra gatiluen. Eta beste esan zuen, quieto, que ya lo conozco. Por eso inot, ¿podría haber terminado en tragedia? No, bueno, hubo muchos boletos. Lehen aldiz kontu dut, Ze oso txarto paso neban.